naiz eta Ana Malagonekin nago. Ana, edota Jimenezek galdera bat utzi dit zuretzako. Ze distantzia hartzen duzuzuk literaturarekiko eta literaturak zure bizitzarekiko? Ba, saiatzen naiz distantzia handia hartzen literaturarekiko, behintzat idazten ditudan gauzetan saiatzen naiz nire bizitzatik alden eta gauza gutxien jartzen. Ez duarak uste nire bizitzak ezer literarioa daukanik eta ez dut uste oso interesgarria denik zentzu horretan. Odune, saiatzen naiz distantzia hartzen, saiatzen naiz ba, fikzioa egiten eta gero beti daude ez, iturriak eta alako gauzak bai sartzen diela eta igual iturriek zuzenekoak edo zeharkakoak izan daitezkeen bizitzakoak, baina beti bai, fikziotik landuta eta adik eta distantzia handien hartzen. Zentzuotan ez zaite autofikzioa egitea gehien interesatzen. Eta ez dut uste jendea gustatuko horitzaia okenik, edo interesatuko horitzaia okenik nire autofikzioa zeren, benetan nire bizitzak ez du hortarako ematen. Eta alderantzizko bide hartuta, hombre, nire literaturak nire bizitzan bai, irakurlea naizen neurrian eta saiatzen naiz ahalik eta gehien irakurtzen bizitzak uzten dianaren arabera. Badauka, ez? Gustatzen dizkit historiak irakurtzea, gustatzen historiak ikustea ere bai, beste formatu batzutan eta da. Eta nire fikzioak beti esaten, nire fikzioak asko eman diala, ez? Ematen dit bari pentsatzeko, ez? Janaria ematen dit eta ematen dizkit beste pertsona batzuen osnarketak eta historiak ezagutzeko ba almena, ez? Eta hortan bai, nire literaturak asko ematen dit. Eta bai, esango nuke aldatik saiatzen naiz, ez? Nire bizitzatik literatura hori urruntzen, baina beste aldea bai izatela hori. Nerekin batera daukadan zerbait dela, ez, literatura. Historiak formato ezberdinetan ikusentzutea, irakurtzea, jasotzea gustuko duzula aipatu duzu. Hori diozunean zertaz ari zara, adibidez, gaur egun gogan dauden telesailak eskaintzen duten fikzioari buruz? Bai, zinema lehenago gehiago ikusten duen, nahi asko zer gutxiago, bari, azkenean denbora, eta nire egunerokotasunean hobeto txertatzen da telesailen formatua, nahiz eta historia luzeagoak izan, baina, bueno, eukitzen dut ez, tartitxo bat, ze igual kapituloak dia ordu betekoak edo segun ze kapitulo mota den, zoet fikzio mota den, ba, motxagoa denak eta hobeto txertatzen dira nire zitzen bi orduko, ez, pelikula bat baino, eta bai, telesailak, telesail jarraitzale nahiko sutsua nahiz, edo saiatzen nahiz behintzat, telesail mota desberdinak ikusten, formatu desberdinekoak ikusten, eta egon dabun bat, nik uste pixka gainbera bat dagoela garaintxe bertan, eta igual beste formatu batzuk etorriko dira, baina bai jarraitzen ditu beste ikusentzunezko historiak kontatzeko modu batzuk, ez? Literatura gero ez diena. Eta batzuk literaturatik datozena. Eta zuri idazteko moduan erki dute eraginik adibidez, 2014an argitaratu zenuen lasai, ez da ezer gertatzen argitaratu zenuen sasoi horretan irakurtzen edo ikusten zenuenetik eta gaur egun konsumitzen dugun horretara? Ba, ez dakit, zeren lasai ez azterretatzen azkenean dugu ipuin motxazian, ez? Eta nire izan diate, hori, badaukadala idazteko oso modu bizuala agian, niberez ikusentzunezko komunikazioa ikasi nuen, orduan, pixkat hortikan nator ere bai, ez? Nire kultura, nire iturriak nahiko audiovisuala dira, eta orduan, agian, idazterakoan pixkat igual nagaritzen zaite deformazio hori, ez? Orduan nola kontatzen ziren gauzak ikusentzunezko tik orain kontatzen dira bezala nik ez dut uste aldean niri dagoenik, orain badatoz igual formatuan, ez, miniseriak eta olakoak, uste nik, osea, alderantziz izan da, ez, nik formatu laburretan idazten duenean orain dikaren, ez, webseriak eta hola ez duen hainbeste bogan, orain pixka gehiago, eta nik justu orain hasi naiz buruzteagoak idazten, hau kontrako errontean nabil, ez, hortak. Baina, bai, ez dut uste, eragin handi dago nik hortan. Zer lan gogoratzen duzu zure lehenengo ipuin liburura? Historia laburren? Ba,
sorpresa bat izan zen, olako formatuak ez du lako gehiagia ekartzen, egia esan, ez? Leheno, askotan aipatu izan du da, ez? Novela dela, ez? Formatu, ezakit, esan guratxuena, eta jendeak gero irakurtzen dituna, ez? Olako totxakoa, gaina beste, ikusten dituzu bestsellerrak, eta dia dena hori, ez? Alako pilare. Eta mikroipuinak bai diala, edo ipuin hain laburrak bai daukatela bere kontrako bai dituzte olako kontrako iruzkinak edo kontrako bai ba aurre iritziak, ez? Eta harritu nindun hori ba zegoela gaur, bueno, ba jende bat olako formatu bat irakurtzeko prezeunak eta gustoko izatekoa. eta horrek harritu nindun egia esan. Saiatu nintzen nio segurtasun gutxiko pertsona naizenez, ba saiatu nintzen interneten lehenengo ba pixkat testeatzen, ez? Esparru txikia, ez? Sare sozialetako esparru txikian pixkat ikusi gai zoie funtzionatzen dute zuten eta da eta hortikan, ez? Koltxoi pixkat koltxoi txiki horrekin eman nun ja argitaratzeko pausoa, baina bai, harritu nindu nahia esan, ez? Ez da liburu arrakastatxu bat izan, baina bueno, bintzat badago jende bati gustatu zaiona, nahi jola, biri gustatzea edo bati gustatzea ja nahi kriston zera dibitzen zait. Zuka ipatu zuen hori guk askotan elki dugu berba honen, ez da zelan orain ezertarako astirik gabeko sasoi, ez dakigu noiz amaituko den, baina mundu guztiaren ondorioa da edo adostutakoa da, ba, ez da traguna ezertarako astirik, ez? Are gutxiago irakurtzeko, baina zuk diozun bezala, eta nik ere nire inguruan hori ikusten dut, jenteak maite ditu 400 orrialdetik gorako bai. Liburuak esenez zureak bezalako historia laburrak zeintzuei ba, ordu erdi bat eskaini izenie zaioken egunero, ez? Ba, bai. Poema bat irakurtzea baliz bezala, ez? Bai, nire orduko marketing kanpaina ez ofiziala, nire nik sortutako zen jokomunean eukitzeko oso liburua proposatzela, naiz pixa naiz kaka egiteko, osea, zematen zitsun, bueno, olako denbora zen eukan, ipuinetako bat irakurtzeko. Nik ez dakit, dan jendea berri dukutulako ez historia engantzatzeko edo sartzeko historia luzeagoak edo gehiago behar du murgiltzeko edo horrekin zer ikusiata daukan. Egia esan ez da gehiago osnatu horren inguruan, baina ba, beti esaten da, ez, ipuina, ezke jo, gero, asebete gabe guztien zaitu, ez, eta horregatik handi igual jendea dauka alako joera bat, hori, historio, ozera, mardul horiekiko, ba, alako, ba, errakarrita sentitzen da historio horietaekiko. Hortun ez dakit, hori dan, edo zer dan, baina, bai, baten du kontra esan badala, ez, abiadura handiko mundu batean bizi gea, baina gero kontsumitzen ditugun edo irakurtzen ditugun historiak asko zer geldoagoa di. Agian hor kontraste hori behar dugulako, ez? Eten hori, ez? Gure bizitza zeleratuan, bueno, a ber, honek beste tempo bat dauke. Gure lagun batek esaten dit, irakurketara itzultzeko aitzakia dela berarentzat 400 orrialdekoa izatea, hau da, engantzatzen badu liburuak, badaukala aitzaki bat irakurtzera bueltatzeko bestela estelako itzuliko, ez daukalako astirik, ez da, baina niri ere oso bitxia egiten zait hori, jakinik ipuinak eskaintzen dizun historia labur hori zuk osatu zenezakelako. Ez, eta bestea, ez, normalean, 400 orrialdeko liburu bestseller horiek, ez, normalean, kanpotik datozkigun horietak, dena kontatzen dizute. Bai. Zuk ez duzu ia, zer asmatu behar, ez, ostera, ipuinak bada dauka, nire ustez behintzat, nire oso asebetegarria dena da, tarte asko ematen dizula, zuk gehitzeko zeuretik. Bai. Bai personajeari, bai amaierari, bai historiari berari. Bai, azkenean irakurle bezala nik uste dut, eta ni enez bestsellerren irakurlea orokorrean, baina bueno, irakurri ditut liburu mardulagoak, eta irakurle bezala ipuinen gehiago exigitzen diote irakurleari, zen azkenean hori esaten zuena pixka bat utxun horiek bete behar ditu irakurleak. Orduan,
exigitzen dio irakurlari lan handiagoa. Behar bada beste arrakasta hortan data, ez? Ez dio ezer exigitzen irakurlari, dena manda ematen zaio. Orduan, ez dio utxuneak betetzen jartzen irakurle bati, eta ez dio hainbeste hori, hausnarketarako, edo puntuak lotzeko lanik ematen. Orduan, hortan ere erakargarri izan daiteke publiko batentzat, ez? Nik ez dut pentsatu nahi, nik ez eman nahi dena, osea, jaso nahi dut guztia ja eman da. Orduan, zentzu hortan ulertu dezaket, ipuinak, jendeak, hain erakargarriz, jendearentzat ipuinak hain erakargarriz izatea lan eskaintzen diolako. Zuk eskatzen diozu, alegina irakurleari idazten duzunean, saiatzen naiz, ez, gehiegi ere ez, neurri badago, ezin diozu tontotzat hartu, ezin diozu gehiegiko lana eman, zuk egin ez dezun lana, ezin diozu irakurleari eskatu, hori bestaren zako errespetu falta handi bada. Horregatik anetzait, hainbeste, noizean behin bai utzi izan ditu gauza batzuk irekita jendeak pentsatzen, edo jendeak ikizaken iritzi bat edo bestea zer gertatu dan, baina saiatzen naiz gehiegi ez egiten hori. Zen, iritzen zait, nik egin badudan lan bada idazten dudanean, ez eskatu irakurleari nik egin ez dudan lan bat. Baina zure literaturaren ezaugarri nabarmenetako nire ustez behintzat ironia da. Bai. Eta ironia berez exigentziaz ere dakar berarekin, ez? Ullarmenaren aldetik. Bai, eban, nire ez dut egin beste hortan. Azkenean nik ironia ia beti planteatzen pertsonean gan, pertsonean bere helburua babesteko daukaten mekanismo bat bezala daukaten ingurunean aurrean. Orduan, ez dakizan batean horrek exigitzen dion irakurleari zerbait. Arreta, bai, arreta eta ironia dela identifikatzea eta gure herri honetan ez dakigu oso ondo hortan, ez gehoz onak. Orduan, gauzak oso modu zuzenean eta irakurtzen ditugu, ez, eta entzuten ditugu eta la jasotzen ditugu. Orduan, hortan, ironia dela identifikatzean behar bada dago lana, baina beste lanik ez dut uste berezko lan gehigarri bat denik ironia. Ni ari nahiz irakurle estandarraren edo irakurtzen ditudan irakurle estandarraren iruzinak aintzat hartzen, ez? Irakurtzen dituzu irakurle foroetako iruzkin asko eta norabide horretatik joaten badoaz asko, ez? Iguru zaila da, bitan irakurri behar izan dut, ez dut urlazko oso ondo zer esan nahi duen, ez? Bai, ematen du jenteari, zuk esan duzu bezala, edo gauzak zuzen eta argi izaten dizkio oso, bai, ari nahiz orokorra ere. Bai, baina eta... Baina hala da, eta behar bat da abiaduraren kontua ere, bai, ez? Azkenean ez daukagu gauzak bitan pentsatzeko aukerarik, orduan ematen digute gauza, oza, oso gauza modu zuzenean eta beste irakurketarik onartzen ez ditugun gauzak, edo bestela ja urduri jartzen gara, ez gaude, ez, irakurketa kritikoak edo irakurketa ez gaituzte hortako programa, ez dira hortako gu programatzen ari, ez? Inguruneak ez gaitu arra eramaten, eta horrekoa netzako sondorio latza ditu. Hori, ez gira ironiak harrapatzeko gai, eta munduaren ikuspegia geroz eta txikiago egiten zaigu. Ditu bere arriskuak eta bere kalteak horrek. Ikusentzunezkoak ikasi dituzula aipatu duzu, terminologia horretara edo ekarrita, ez dakit nola definitu daitezken, ez da, baina zure personaje asko jarraitzen hasten zara ipuinetan eta bat batean, ez dakit, kontraplano bat, plano desenfokatu bat, espero ez duzun plano bat agertzen duzu zuk, ez? Personaje horren, ez? Oso persona kalean topatzen duzun persona dira, eta badoa segunero bizitza normal aspergarri batean, eta halako batean gertatzen da zenbait kamara badoa beste leku batera eta handik enfokatzen duzu. Ez dakit hori nire irudipena da, ez? Personajea eraikitzeko orduan edo bueno, narrazioa bera, ez? Bai. Egituratzerako orduan. Bai, eta horrek gustatzen zaizula hori. Bai, bueno,
historia berez eskatzen dian zerbait izaten da normalean, ez? Ez da bai, eta ez da gustatzen hori, sorpresak ematea, sorpresak emateagatik, eh? Badakit dela, bueno, bai, ipuin gintzen asko erabidean teknika bat, baina batzutan neko modu, bueno, ba, ez, errazean, errazkerian erori gabe, baina ba, on, azkenean bizitzakolako konpresutasuna ditu ere, bai, ez? Eta eguneroko bizitzan, bat batean hori gingo bat genu, olako gauzak aurkituko genituzke, eta guztiok ditugu, ez? Ikusitugu gure inguruan olako historiak, eta gure bizitzak ez dira ez gauza linealak, eta gure pertsonak, gure inguruan dauden pertsonak ez dira ez zuri beltzak. Horren parte da, azkenean, egun nik uste, bizitzak dauzkan gauza dela kontraplan horiek eta ikuspegi diferenteak eta horrek ikuspegi aldatzean sorpresak eramaten ditugu, baina berezko adien sorpresa dira, ez sorpresak egiteagatik, ez? Lehen aipatu, bueno, aurreko saio batean ni edortarekin aritu nintzen eta guk Bilbo eduki genuen apur bat eskenatoki, ez? Berbagain, zurea Donostia izan daiteke la esan dezakegu, edo hori baino askoz gehiago ere bada. Iri eredu bat. A ber, ni Donostiarra naiz, Donostian bizi naiz, eta Donostia horrekin ezagutzen dudan iria, ez? Geroz eta gutxio, zen geroz eta arrotzago egiten zaian hiri bat da, Donostiarra guztioen bezala, baina, o askori bezala. Baina, nahiko abstrakziotan saiatzen ez abstrakzio bat egiten, gutxi gora berako abstrakzio bat eta izan zitekeen edozen hiri. Baina bai da, azkenean, bueno, hemen Mendebaldeko hiri bat, eta azkenean badago alako jora bat, iguruziek gutxi gora berak geroz eta antza handiagoa daukate. Orduan, Donostia da, edo Gipuzkoa da, edo Euskal Herriko herri bada, bai, baina, bueno, geroz eta antza handiagoa daukagu, Holandako erbetako hiri batekin edo beste edozein lekukin. Azkenean, historia nahiko unibertsala dira eta pertsonak gutxi gara arazo bat mintxoa ditugu leku batean eta bestean. Ez da bereziki Donostiarron zerbait edo bereziki Euskaldunon zerbait. Nire ipuinetan, behintzat ez dut uste, danik. Europa Mendebaldeko kokatuko nuke, bai. Baina ez da bereziki, ez da hain lokalista, saiatzen ez da hain lokalista izatea. Ana Malago Zaldua Donostian jaioa da, 1978an. Ikus-entzunezko komunikazioa ikasi zuen Iruinean, eta produktu eta zerbitzu digitalak diseinatzen ditu. Ruth Peredean utzita kazetariari elkarrizketa batean aitortu zion ez ordea, zinema gidoilari izan nahi zuen. Ez da gidoilari, oraingoz ez behintzat, baina bai idazlea. Interneten hasi zen ipuin laburrak idazten, eta 2014an, Lasai, ez da ezer gertatzen, bilduma argitaratu zuen, horri betea gainditzen ez duten, 162 errelatuekin. Iban Zaldua Gonzalezek bildumaren hitzaurrean dioenez, bakardadearen mapa moduko bat da liburua. Ipuin ez ipuin, unibertso pertsonal bat eraiki du. Hiritarra, gaur egungoa, eta ironikoa. 2017an berriz, bigarren liburua eman zuen argitara, gelditu zaitezte gurekin. 14 ipuinek osatzen dute liburua, eta egilaren arabera, guztiak fideltasunarekin edo desleialtasunarekin lotu nahi zituen hasieran. Azkenean baina, zaintza da ipuinok atzean duten ideia nagusia. Zaintza, zentzu zabalean ulertuta, batzuetan zuzenean eta bezetan zeharka. Eta aurreko liburuan ez bezala, honetan ez dago ironiarik, mikatzagoa da, ilunagoa. Liburua argitaratutakoan 111 akademian egin zioten elkarrizketan, gauzak eta giza espeziea, bizitza hobeto ulertzeko idazten duela azaldu zuen. Txikitan, ikastola garaian hasi zen idazten. Izan ere Donostian baziren zenbait sari, eta ikastolak beti bultzatzen zituzten euskeraz idaztera. Gero, urte batzuk egon zen fikziorik idatzi gabe, karrera garaian adibidez, eta interneten hasi zenean itzuli zen blogarekin. Samuraitasuna izena du blogak,
eta zer gai lantzen dituen azaltzen du izenburuaren azpiko esaldian. Honela dio. Gizartea, teknologia, politika, kultura eta zapatetan sartutako harriko eskorrak. Blogak izena ematen dio baita Twitterreko bere profiletako bati ere, euskerazkoari. Beste profilak Ana Malagun izena du, eta ingelesez eta gaztelaniaz txiotzen du handi. Bataren eta bestearen arteko aldea ez da soilik hizkuntza. Edukia, tonua, profileko argazkia eta aurkezpena. Denak dira desberdinak batean eta bestean. Pérez de Aniztuetari eman zion azalpenaren arabera, samuraitasuna pertsonalagoa da, naiz eta azken finean, dena da pertsonala. Bi kontu izateak ikuspegi bitxia sortzen duela dio, bereizitako bi mundo direla ohartzen baitzara. Euskal Herrian maila politiko eta kulturalean zerbait gertatzen denean, gaztelerazko bere timelineak ez omen du jasotzen. Garbi dio, beste mundu bat da, inoiz ez nuen pentsatu hain nabarmena izango zenik. Hala, samuraitasuna kontuan, errealaz eta literaturaz mintzo da ginen bat, eta Ana Malagunenean berriz teknologiaz. Emakume bat futbolzalea izatea, oraindik ere, arraroa dela uste du, baina badu beste zaletasun bat ohikoagoa. Musika. Dioenez, musika oso garrantzitsua da bere bizitzan. Batez ere, pop eta rock anglosaxoiak entzuten ditu. Eta pop kulturaren beste adierazpide batzuk ere gustuko ditu. Eta ezinbestean, irakurlea eta irakurzalea ere bada. 2017an gelditu zaitezte gurekin, argitaratu zenuen. Ze salto ikusten duzu orain? Lasai ez da ezer gertatzen, 2014ko horrekiko. Bueno, alde batetik eta nabarmena da formatu aldaketa, ez? Bat azian horrealde bat bera, osea, horrealde batera heltzen ditzian dipuinak eta hontan funtzen beste formatu luzeago batera. Azkenean, bueno, ba, kontatu nahi ditun gauzak eta ere bai pertsonaien karakterizazioan hain formatu laburrak eginun laguntzen, ba, ez, formatu luzeago bat, eta ere, enun izan nahi, hori, mikroipuñak idazten duen pertsona hori. Hagun, nahi nintzun goza desberdina probatu, eta baina azkenean historiak ematen zaituzte formatura. Orduan, bueno, kontatu nahi nintzun gaiak eta jorratu nahi nintzun moduan, eta jorratu nahi nintzun pertsonaiekin, eta batez ere interesatzen zidan pertsonaien, bai, nola eraiki pertsonaiek, ba, eskatzen ziaten formatu luzeago bat, eta horregatik ba, pasan nintzen lehipu induzteagotara. Gaien aletikan nik ez dut uste alde handiri dagoenik, azkenean, bueno, pixka bat, hor daude buruan, bueltan ditudan gaia, azkenean, mende baldeko, Europako, bai, badaude bakardadeak, badaude, badago isolamenduak, eta dago, bueno, eta gero, bueno, batzutan, naiz eta batzutan nintzen hain konstintu, baina ironia ere bai, eta giza harremanak horiek nik uste bi liburutan errepikatzen direla azkenean, bueno, bat harreman familia harremanak harremanek asko interesatzen dute badaude bikote harremana, badaude alako, bueno, ba, zenbait drama dienak eta bietan aurkitu daitezken gauza dira. Hortan ez dagoen beste alderik, gehiago da formatu da. Orduan, bigarren honetan, personajeen eraikuntzatik argaztu zenuen liburua esan genezake, eta zure helburua hori izan, eta horregatik luzatu zen ditu ikuinak, personajeak eraikitze ariketa bat. Ez zan, nire ipuinen arrotza, abia puntua izaten da gehiago egoera bat. Eta baina gara, egoera batean pertsonei batzuia kokatu arituzu. Orduan, ez da lehenengo ardatza, baina bere datorren izan beste ardatza da, ez? Eta ez nuke esango izan zenik abia puntua, zen abia puntua azkenean nik egiatzen nahi duen fideltasunaren kontzeptuaren inguruan gehien bat, gero ja pixkan mugitza ja zaintzaren kinde zerikusia daukaten historio bastante daude ez dira guztik, eta ez da zaintzari buruzko ipuin liburu bat.
Baina ez da, ez nintzen pertsonalitatik hasi, baizik eta egoeretatik. Baina gara, egoeretan pertsonaiak ukatu behar dituzunez, berala datozkizu pertsonaiak eta berala sortu behar dituzu egoera hortara, hortan doden pertsonaiak eta egoera horri erantzun behar dioten pertsonaiak. Nahiko segiren datorren zerbait da. Eta orduan, liburua zaintzaren inguruan, egizeno ez zaintza, bueno, horren inguruan idatziko dut, eta egoerak arreta jarriko diot egoera hori, zaren didazle bat, ideia bat azten zaizunean erinetzen, horreitik ere ez dagoenean erabat gorpustuta, oso difusoa, lamortzua da, beti arreta jartzen diezu gauzak jakin batzuei, ez? Hori elikatzeko eta gorpustu erpateko, ez? Zaintza horren inguruko egoerak, egoerei arreta jarri zen dien orduan, edo zuk nondik, egoerak nondik hartzen dituzu, irakurtzen dituzunetatik, kalea behatzaile izan delako, beste ipuin liburu batzuetatik, beste jasotzen dituzun, beste... Ba, aldaketik handa behaketatik eta inguruko, ez, behaketetatik, eta behaketa da oso zentzu zabalean, esan edo, behaketa izan daiteke okindegian entzun dezun zerbait, edo behaketa izan daiteke egunkarien irakurri dezun zerbait. Osa, behaketa oso zentzu zabalean. Eta kontuatu dintzen, bueno, eta gero nik beti esatet, hori nahi idazteak laguntzen dira, zen nik nola ez derebaratu da nahizen, laguntzen dira pentsatzen, eta jakin nahi nun, bueno, eta pixkati esaten, bueno, ana, zer pentsatzen duzu gaien duen inguruan, eta gelditu, eta pentsatu hortan, eta pentsamendu hori garatzen lagunduko dian historio bat esortzen dijo. Historio horrek ez du zergatik nire pentsamendua islatu behar. Hori ere argi eta garbi dut nahi duke, zeren azkenean historio bat da, ez da entzaio bat. Eta baina bai laguntzen dit, bueno, nire pentsamenduari, nire pentsamendua artikulatzen eta bueno, eta gero islatzen da pentsatutakoa edo justo kontrakoa, azkenean ez da nire iritzia hortan, ez, islatzen zuzenean. Baina biak puntua izaten da hori, pixka behaketa horokor bat, eta gero ja, bueno, a ber, fieltasunaren ikuspegia, bikote harremanetan, a ber, nola di joan, familia harremanetan, nola di joan. Eta gero pixka bat gaide ezberdinetan, ez? Lehenengo liburuan zu gaipatu zu horrean da bat, ez ikuniak, ego mitutuniak, ere, esaten zaino hor, oiei, hor, kimatze ariketa zenbateko izan zen, eta bigarren honetan ere kimatze kentze ariketa hori bai, zenbateko izan zen. Bai, badago, gertatzea dena da, nire, a ber, igual hemen deformazio profesionala zertzen zaite, baina gau, nire lanean ez, pantailetako diseinatzen dut orduan, ja berezko kimatze bat dauketzen pantaila, oza, ja bere mugan jartzen dizku, ez, idazteakoan, eta nik denbora bastante pasan nun hain da urte desente blogetan idazten. Hagun horrek ja, berezko formatua jebez trinkoa da, oso laburra da. Hagun, ateatzen zait, gauzan motzak ateatzen zaitzkit. Baina, ala ere, gero moztu izan du ditut, eta bai kendu bat, ez emez lehenengo liguran, bigarrenean gehiago, paragrafo osoak esan, bueno, zen beldurra handia diot horri, erredundantziari, ematen ditalako beldua obsesio bat, erredundantia izateari. Orduan, ez duke nire burua errepikatzen ikusi nahi, eta zen da, jo, ez dago, ez zer okerragorik, ez, ipuinak izan bako diateken novelak, eta edo lagu proletariak dian pelikulak, ez, eta horrek sortzen duen, zea, ez, irakurle edo ikusle bezala oso, oso, zera, sentimentu txarra. Ez duke hortan nahi, eta horrek bastante obsesionatzen da, horren berez dira trinkora juten nahi. Eta horren, basaiatzen ez, alik eta gehien esaten espazio txikienean, baina batzutan onartzen dut eta pasa egiten nahi zela. Eta agien gozo batzuk gehiago esplikatu dako dituzkera, baina baina. Eta hor, zenbatean egon garratzea dauka edizio lanak. Edizio lana ez bakarrik editore figura horrek egiten dizuna, baizik eta egual zure konfiantzasko beste idazle batzuei edo lagun batzuei irakurtzeko ematen diezu, argitaratu horretik, eta hor adibidezu eskatu egiten diezu beren berik egizu. Azpimarratu idazun, ez errepikatzen bat dira ditut gauzak,
Ez. Abizu emai da zuz, askotan norbera obsesionatu egiten da, eta ez du ikusten testu bai, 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 bai. Ez diote, hola, nire, daukat editorio ofiziala dala Xabier Bendigure eta edukidan abilure eta ez ofiziala iban zaldu da gana, ez? Orduan, baina ez diote dalko argibide bat esan, oza, da, ez, a ber, pasa eta man, baina ez diote esaten errepikatzen ari naiz, hori ez diote inoiz galdetu, oza, obsesiboa da, baina barrutik handa da, no, obsesiboa da. Eta bere ikasi marratu dizute? Igual hain beste hori ez, oale ondia beste gazatu, ba, honik ez du funtzionatzen duen gatik, eta gaina oso txintxuan ez, eta kasu egiten diet, edo beste gauza batzuk izan dira, baina hori ez dut uste gehiagia esan diaten nik. Hain dena izako horatzen, baina ez da beste gauza batzuk egon dira, badi ez hemen hau ez da gundu lertu, da horrenek ez du, hau ez dihoa, hau ez da, ez dihoa inora edo olako gauza, baina ez da inbeste, ana, errepikatzen ez dira. Lehen esan duzu distantzia hartzen duzula bizitza eta literatoren artean, baina teknologia berriekin lan egitea, zenbat baldintzatzen duzu, zure uste, zure mundu ikuskera, alde batetik eta gero hori literatutara nola eramaten duzu. Zuk ohartzen zara batzuetan, oso eragin handia dagoela, edo oso gutxi, edo ez dagoela eragin, badagoela jarrera egin bat zure softwareak, blogak, aplikazioak sortzen egon, eta gero bapatean literatura ikuinak idazteko aldaketa horretan. Badago, teknologia, badago ez, arretaren ekonomia ditzen dana, ez? Eta azkenean, teknologiakin lan egitea, eta teknologia ez irakurtzeak, eta mundu horretan egoteak, bai, eran manten hauela irakurlearen arreta eta irakurlearen denbora oso aintzat eukitzea. Eta errespetu handia diot irakurleari eta irakurlearen denborari. Zen, claro, hori, arretaren ekonomian dago gaude eta arretaren gerra bat dago. Eta argi dago, teknologia ez, jasotzen ditugun notifikazio eta dena impactuz beterik gaude. Orduan, oso garrantzitsua da irakurlearen denbora, eta irakurleak hartu balin bat du denbora, zu irakurtzeko, jo, zor diozu kriston errespetua, horretan alde batetik. Beste batetik, klaro, esan dizu dena, no, trinkotasuneako nire joera, ez, natural bat dago, zen azkenean ohitutanago oso, hori, oso mugatuki idaztera, orduan, badago, ja, persea atatzen zaidan zerbait da, oso modu trinkoan asko esat, nahi izate hori, batutan ez duan alortzen, edo askotan, edo gineetan. Baina, hortan ere, bai, gero, ez da git, adibidez, igual, teknologia, ni teknopesimista bat, naiz, bago, teknooptimistatik, teknooptimista izan nintzen, edo teknopesimismoan ere hori naiz, eta agien munduan ikuspegi ez daukate, oso, ozera, ez da oso itxera opentsua, eta igual hori ere nabaritzen zait. Baina, hola, bestelako eraginak, horrein dizkite dut, baina, esango nuke hori, arretaren asuntoak horreke, hori, baik ezkatzen dagoela, eta, bueno, jaiotzen ez, hori, arreta hori errespetatzen, eta ez, errespetu hori ez faltatzen. Ana Malagon ezagutzen dut eta ez dut ezagutzen. Idazle gehienekin gertatzen da. Ezagutzen dut aurrez aurre, badakit nolakoa den, badakit ze itxura duen, badakit nola hitz egiten duen, zeinen presaka eta velozidadeen hitz egiten duen, eta ezagutzen dut idazlea delako, eta lanagatik idazle asko ezagutzen ditudalako, irratsaioan. Izana da bi aldiz gure saioan, bere bi ipuin liburuekin. Lehendabiziko testu batzuk ekarri ditut, lehendabiziko ipuinekoak oso laburrak direlako, eta oso konplize sentierazten nautelako askotan, eta harritu egiten nuelako beste askotan. Egia esan mikroipuinak dira, eta ez dakit liburu berean 150 edo ez dakit zenbat ipuin dauzkan, eta oso zaila da aukera bat egitea. Eta orduan egin dut zozketa moduko bat, hartu ditut soinean haietako batzuk, eta haietatik irakurriko dizkizuet. Lehendabizikoa ez da zozketan izan, lehendabizikoan liburuari izenburua ematen dion esaldia dator, eta horrexegatik aukeratu dut, eta baita ondo gorde ere, ez dadin, bidean galdu, oso txikiak baitira. Hau xe da lehendabizikoa. Lasai ez da ezer gertatzen, liburutik. Asma du izen burua. Enuen asmatismo bat asmatu nuen.
horrela laburbilduko nuke gertatu zena hori baino gehiago izan bazen ere. Serotonina estok arazo bat, neurokonektoreak ez dira Amazon, gehiago dira Emaus, baina nik orduan enekien hori. Nik orduan asmatu nuen, arnasa falta zitzaidalako, eta inolako proba medikorik gabe, behinbeteko autodiagnostikoa egin nuen. Lasai, ez da ez ze gertatzen, esan zidan amak, goizeko ordu bietan telefono dein negarti baten ondoren, itotzen ninduen apartamentura heldu zenean. Lasai, ez da ez ze gertatzen, esan zidan psikiatrak hurrengo egunean, favore bat eginez kontsultan hartu ninduenean. Lasai, ez da ez ze gertatzen, maiz entzungo didazun esaldia da, baina zerbait gertatzen da, ezer gertatzen eztenean, batez ere. Bertan dator, lasai, ez da ez gertatzen, izenburua. Baina baditu beste ziento bat, sorpresaz beteak batzuk, beste batzuk oso eguneroko gauzetan oinarrituak, baina badutenak bere jiraguelta eta bere hitzen jokoa. Ondorengo hau pijamaren azalpena da. Lotsa sakon bat sentitzen duzu, patioan pijama hori zintzilikatu behar duzun bakoitzean. Itxusia da, infantila, eta gainera deigarria, oso deigarria. Seigarren pisutik ikusteko modukoa. Aldamenean ohar bat zintzilikatzea bururatu zaizu, edo buzoietan zehozer idatzir ikustea, justifikatzeko. Amak erosi zidan, erosoa da, beroa ematen du. Eskatu ez dizuten azalpenaren zorra kitatu nahi duzu, zerekin oheratzen zaren inporta zaionik ez dagoela onartzea, latzagoa egiten zaizulako. Oso esaldi gutxitan, irudi oso zabalak eta askotan oso ironikoak, oso tristeak, oso deigarriak. Ondorengo mikroipuin hau kontenedorea izenekoa da. Lastana, ez zitzaidan inolaz ere burutik pasa horrelakorik gertazitekeenik. Aurretik beste neskekin bezala, diskrezio handiz sartu nituen zure gorpuaren zatiak kontenedore hartan, zabor poltsetan bildurik. Ez. Ez zitzaidan okurritu kontenedoreak arratsalde nahasi hartan bulebarraren erdian bukatuko zuenik, iraulita, erretzen, eta zure zatiak asfaltoan zabalduko zirenik, eztanda baten ondoren bezala. Hanka, oina, eskua, bular bat, manifestariak eta ertzainak izoztu egin omen ziren zure inguruan. Koktelak eta gomazko pilotak albora utzi zituzten mutu eta zurbil. Hori omen diote lekukoek. Ez dut egunkaria erosi. Ez zait politika interesatzen. Sentimentalegia naiz. Eta badut beste bat ere, gaurko irakurketa amaitzeko. Eta izena du nostalgia. Nostalgia gaitza da, esan zenion abandonatu zenuen azken mutilari. Aurrekoari ere gauza berbera esango zenion ziurrenik. Eta lagunei. Eta utzi zenituen lantokietako gizabaliabide departamentuko emakume hotzei ere nostalgia gaitza dela. Nostalgia okerrena dela esango zenien. Inora ez daraman bidea. Memoria selektiboa duzu. Gauza onak ahaztu eta txarrekin gelditzen zara. Nahiago duzu amesgaiztoa amaitu dela sentitu, iragana hobea izan zela pentsatzea baino. Eta gero idazten duzuna, bizi duzun sasoiarekin, hau da, literaturan agertzen den sasoia denbora, historikoa, eta literaturan agertzen dena ere nahiko parean izateko alegina ere egiten duzu, eta esaren ikurina, ikurikun nintzen denetari dago, eta asko dira, dira urte asko, eta gertzatutakoa, baina bidez gure ikunetan, nire ustez bintzat, nabarrena da, guk idazten dugu, gertakari bat ikuruz, baina hori idatzi eta argitaratzen denera, pasa egitezke bi urte. Bai. Nik bai ikusi dut, zentzu horretan oso pareko izateari garrantzia eman diozula, ez dela, idatzi ez dituz hori idazten. Ez egiten dela, berra eta marra urte, eta zertako gauzi ikusko ikuina, baizik ez da dira, bizi duzun sasoiari dagozkion ikuina kontakizuna. Bai, hanka sartzea arren, esan edana. Jo, eske, bai, behar bada ez daukat, kultura handia falta zait besterako, eta gustatuko litzaidake ez, pentsa, ez da holako autu, baina azten balimazia rekreazio historikoa egiten ondoin behar dituzu zen, bestela
errespetu falta bada. Eta orduan eta nola ez daukan zoritxarrez idazteko denbora askorik eta nola, eta alako gauzat alako gauzek ikerketa bat eskatzen dute, ondo egin nahi izan ezkio eta respetuz nahi egin nahi izan ezkio, nik ez dauka denbora, zoritxarrez dauka denbora. Orduan, bai, hori da arrazoietako bat, eta azkenean, bueno, bai, ezagutzen dudan paisaiaren inguruan idazten du normalean, baina, bueno, auskalo, ez dakit, baina ez igual, ez baite hasiko nahi ez dakit. Azten bari manez, zerbaitetan igual emango dit, horako xiroko eta gauza dezimononikoa, ez emezorrez garen, edo netzik garen dondeko gauzak idazten. Ere, paisaia ipatu duzu, paisaia humano baten, bai, hortazen, baten aldeko auto egiten duzu. Bai, ez, idazten dituzu. Bai, azkenean, bai, eta alako, ez, kostumbrismo hiritarra edo nola da zen. Bai, alako zerbait izango litzateke. Baina bai, paisai bada, azkenean etxea dira gure inguruko etxek, etxetikan barrura egiten dian. Eta horiek ere mikropaisaia dira berez, ez? Eta kosmos txikia sartzen dira hor. Eta gero badaude hiriak, badaude kalea, badaude eraikinak, ez? Eta badaude bestelako paisai batzutan impersonalagoa direnak eta hortan nola txertatzen dian pertsonak. Horrek ere interesgarria sortatzen zait, ez? Holako ez aeroportu bat. Aeroportua gauzaren munduko gauzarekin pertsonaetako bat, baina pertsona daude eta pertsonak izaten jarraitzen dute holako paisaietan, ez? Nahiz eta ematen duen guztiak despertsonalizaziora eraman berreitula. Eta horrek ikusten duzu talka irudia eta hitzaren artean, adibidez gaur egun blogak aipatu dituzu, edo ez, sarea aipatu duzu, eta egun pentsa ezina da, testu bat idaztea irudirik gabe, ez hori, inork ez dio kasurik egiten irudirik gabeko testu bati, ez? Literaturari ekarreta, adibidez irakurtzen duzu literatura horretan, idazten duzu horretatzu, ikusten duzu irudia eta hitzaren arteko talka bat, menpekotasun bat, edo hau da, irudia horrein oso importantea dela narrazioan bertan, ez? Irudia hartzea, ez? Askotan esaten da zure, esaten zaio idaz askori, ez? Zure literatura oso sinematografikoa. Bai, nire esan duzen duiaten zerbait da, eta esan dut leheno, agian, nire deformaziotik, ez duke hon behar, zen ez, gauza, gauza ziman zinematografikoa dira, eta beste gauza bat literatura da. Eta elkarrik elikatzen diote, eta beti, bueno, zinema sortu zenetik, baina, elikatu diote elkarri, nik ez nuke talka bezala plantatuko, elkar, bai, elikadura bat izan daiteke, baina ez nuke talka bat izan behar. Badaude, ez dakit beste talka edik egon barruko nik, baina ez nuke deituko. Nien ez oso, oza, ez talka darako astirik ere, eta astia apurra irakurtzeari eskaintzen dio, ze bestela nuke astirik eukiko, baina bai, telesaili buruz orain ez, edo zein laguna hartetan, eguneroko berba baina izateta, baina bai, atentzioa deitu dit, gehienek gidoia nabarmentzen dutela, ez? Oza, historia nola dagoen kontatuta, agertzen diren, erabiltzen diren, taktika bisualak baino esan dezagun, ez? Eta gehiago baloratzen duela, gidoi ze hona den gidoia. Ez que azkenean erakartzen gaitu una historia dira. Osa, nahi gertatu zitean, ikusi ondoren, hasi nintzen gauzta teknikoetan fijatzen, zen, klar, tako ikasi dugu, orduan, jau, nintzen hasi nintzen, bitxu hemen nola egin duten hau, ze planok erabili dituzten, eta utzi nian gauzta disfrutatzeari. Eta urteak kostatu zait, hortazken horik ezama horik entzea, ez? Eta berri disfrutatzea ikusten ari naizena begira da, ez? Garbi batetik eta historia disfrutatzen dituen pertsona baten begira datik. Eta nik uste jendeak berez ez ditu, bale, egon daitezen gauza espektakularra, baina eta jendea disfrutatzen dituena historia, ja, zen azkenean gizaki egiten gaitun gauzetako, gauza nagusetako bat, eta ez balma da nagusena historia die. Orduan, nik uste ulertzen nabarmentzea bizen azkenean, bari, izan daiteke oso espektakularra, kriston efektuak euki, baina historia txarra balima da.
historiak ez du erakartzen, eta azkenean erori egiten da. Egon, jarri jaztak jo ez du pirotenia guztia, baina pirotenia zintzeraten zu behin, bitan, baina pirotenia egunero, kapitulo dago eta ez ditu, ez dizu aguantatzen, egon, aguantatzen izunak historiari. Urri alde bateko ikinak idazten hasi zinen, gero luzatzen joan zinen, orain luzeagoa dira, hortan galditu naiz, hortan galditu naiz. Horrek esatu zu idazteko denbora gutxi da okazu lakar hori. Horrek asko modatzen. Oztorko handia da, ez da. Bai, bat ez dut, denbora gutxi daukat eta konzentrazioa arazoa ikaragarri. Orduan, berriro, arretaren, zen nik nire horreta arazoa ditut, orduan. Bai, orduan ez dit albidetzen, de momentu zentzat, beste formaturen bat landua izatea oso zaila egiten zait nire gaur egungo bizitzarekin. Eta, bueno. Irakurtzeko astirik hartzen duzu? Bai, oso metodikoa naizelako eta baditu bitarte bat osaltzen duan bitartean, orduan nire gura bukatzen duten hori oliotantekin eta mermeladakin batzutan. Eta gero oian aldea itzale baino lehen saiatzen naiz. Eta da hori. Ikuinak irakurtzen dituzu? Nahetatik, bai, nahetatik. Saiatzen naiz nahetatik irakurtzen. Ez daukat olako. Naiz oso poesia irakurle ona. Naizelako, ez dakialako poesia irakurtzen. Nire erroa da ez da poesia eran, edo. Eta bai. Kantzerkean irakurtzen ere ez dut, bueno, bai. Baina naiz ez dut ira antzerki irakurtzen. Baina bai novela, bai puñua, bai entzaila. Ez daukat. Ez daukat alako, ez formatu batekoa. Bueno, ba, Ana, plazer bat izan da, zure literaturaz aritzea. Zuk, Iban Saldua elkarrizketatu beharko duzu. Badakit galdera potolo egia dela, baina eskatuko dizut berari galdetzeko hemendik 20 urtera Euskal Herrian euskaraz irakurtzen duen irakurlerik baldin badago. Ipuinak zen leku bere ustez, ipuinak zen leku izango dute. Bale, nahetu dut. Zuri.